Zer ikasi aukeratzea ez da beti erraza. Baina lehen egunetik mundu errealerako prestatu ahal izango bazina. Lanbide heziketa dualak teoria eta praktika uztartzen ditu hasieratik. Ikasgelan ikasten duzu. Baita enpresa batean ere, profesionalekin eta teknologia errealarekin. Eginez ikastea baita ikasteko modurik indartsuenetako bat. Pentsatu alduzu zergatik hitz egiten den gero eta gehiago lanbide heziketa dualaz? Araban, industria gure nortasunaren parte da. Espainiako probintziarik industrialena gara gure populazioari dagokionez. Eta aurreikuspenek argi diote. Epe laburrean sortuko diren lanpostuen 60% lanbide heziketako ikasle horiek beteko dituzte. Eta 32% unibertsitateko ikasketetatik etorriko dira. Horrek esan nahi du, 10 lanpostutik 6 lanbide heziketatik datozela. Arabako enpresek gaitasun praktikoak dituzten eta erronkei aurre egiteko gai diren pertsonak bilatzen dituzte. Baina, zer da lanbide heziketa duala? Lanbide heziketa dualak ikastetxeko klaseak eta enpresa batean jasotzen den prestakuntza uztartzen ditu. Teoria ikasten duzu eta aldi berean praktikan jartzen duzu profesionalekin, benetako tresnekin eta eguneroko proiektuekin. Gainera, Euskadin derrigorrezkoa da dagoeneko. LH guztia duala da eta enpresetako prestakuntza erreala barne hartzen du. Bi modalitate nagusi daude. LH dual orokorra eta LH dual intentsiboa. LH dual orokorrean zure prestakuntzaren 30% inguru enpresan egiten da. Hemen ikastetxeko ikasle gisa jarraitzen duzu. Teoria eta praktika erreala uztartzen dituzu ingurune profesional batean. LH dual intentsiboan zure prestakuntzaren 40% edo gehiago enpresan egiten da. Aukera ezin hobea da lan munduan murgiltzeko eta zure espezializazioan sakontzeko. Gainera, prestakuntza kontratu bat edo bekaren bat izango duzu. Horrek esan nahi du, soldata bat jasoko duzula egindako lanagatik. Soy Ania, tengo 21 años y estoy en primero de dirección de cocina. Soy Mariana, tengo 19 años y estoy estudiando mecatrónica industrial. Bueno, me llamo Luis, tengo 19 años y estoy actualmente cursando el grado superior de ASIR, Administración de Sistemas Informáticos en Red. Me parece una forma de verlo desde dentro y ver realmente lo que es y coger experiencia y coger un poco de brío y autonomía. Está muy bien la teoría, pero tocar lo que realmente estás estudiando, o sea, no es lo mismo ver un motor en un dibujito a tocar un motor, armarlo, desarmarlo o hacerlo girar simplemente. Es que la experiencia que tienes al fin y al cabo es que eres uno más en la empresa en la que estás. Sí que empiezas poco a poco y demás, pero al fin y al cabo eres uno más de ellos. Bi aukeren abantailak izugarriak dira. Enpresa real batean ikasten duzunean, lehen egunetik esperientzia lortzen duzu. Gainera ikasketak amaitzean, lan aurkitzea asko errazagoa izango da. Enpresek ez dute soilik nota onak baloratzen. Jarrera ona, lankidetza, etxi gabe jarraitzea eta arazoak konpontzeko gaitasuna bilatzen dituzte. Eta ikasten jarraitu nahi baduzu? Ez dago arazorik. Urtero 100 ikaslek jarraitzen dute prestakuntzan, zikloa bukatu eta gero. Goi mailako zikloak, unibertsitate graduak edo espezializazio teknikoak egiten dituzte. Gainera, esperientzia praktikoa edukitzearen abantailarekin egiten dute. LH duala amaitzean, Europa osoan balio duen titulu ofizial bat lortuko duzu. Eta ikasten jarraitu nahi baduzu, arazorik gabe egin ahal izango duzu. LH dualak lan mundura lehen egunetik hurbiltzen zaituela ikusi duzu. Orain erabakia zurea da. Eta eginez ikastea gustatzen bazaizu, LH duala zuretzat da.